grabatzen ari da, naiz zuen. 2006an John Martin Tanik bakardadeak lehenengo abestia grabatu genunetik, ez, nork esango zuen olako evoluzioa emango genunik, ez da? Bai, lehenengo kanta bat, gero dena ez denean ezer diskoa, eta orain margotu berria, beti ere bertsoak oinarri bezala hartuta. Lehenengo disku horren aurkezpenian batu ginean gainerantzeko musikariak, eta emaitza ikusita, ba, bikotetik Boskotera pasa ginean. Bai, eta Boskote bihurtu ginean momentuan, pues ja erabaki genuen bizkat musikari garrantzi gehiago matia, moldaketekin eta gehiago saiatu geha, eta nik uste emaitza neko txukuna lortu dugula. Eta emaitza hau da, 10 kantu dira estilo ezberdinekoak, eta, bueno, plazaz-plaza ibiliko gera herriz-herri, eta salgai egongo da dendetan, tabernetan, eta gure ondoan zauten bakoitzetan.